Quality Innovation berrikuntzako nazioarteko sariak banatu dituzte orain minutu gutxi Bilboko Euskalduna jauregian. Eta irabazleen artean, Euskadin garatutako bi egitasmo, erizainei zuzendutako Osakidetzako aplikazio bat, eta sukaldaritza eta zientzia uztartzen dituen irakaskuntza proiektu bat. Ekimen hauen arduradunekin egoteko aukera izan dugu. Sukalde honetan janaria prestatzeaz gain, nerabeek biologia, fisika edo kimika ikasten dute. Gu prestatzen dugu egun bakoitzean menu bat, eta horretan oinarrituta lotzen dugu menu hori zientziako kontzeptu batzuekin. Ekimen honi esker, Quality Innovation saria jaso du Bizkaia ikastetxeak. Osakidetza ere saridun tabletean erabiltzeko aplikazio hauei esker. Teknologia erabiliz, pazienteekin lana hobetzea lortu dute. Pauso importantea izan da, ze lana egite dugu pazienten ondoan, eta hartzen ditugun datoak zuzenean pazientearen historian azaltzaile. Eta finalisten artean Euskal Herriko egitasmo ugari, Imatek enpresak diseinatutako ibilgailu hau adibidez. Erradiazioa, zarata edo kutsadura neurtzeko kotxea da. Egiten duena da, momentuko hori neurketak, mapa egiten dugu, kolorez, esaten dugu, ze maila dagoen, bai zarata mailan, bai erradazio elektromagnetikoan, bai luminiko maila. Nazioarteko 16 sarietatik 2 eraman ditu Euskadik aurtengo edizio honetan.